modu zaudete, ongi etorri adin berri saiora. Aurrez galdetu izan dizuet, baina badakizu zer den adin berri? Gipuzkoako Foru Aldundia sartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko bultzatzen ari den estrategia da. Eta ariketa fisikoa egiteak eta ongizate emozionala lantzeak horretan laguntzen duenez, guk hori hemen adin berri programan lantzen lagunduko dizugu. Horretarako, lehendabizi ariketa fisikoa egingo duzue Inigo Bitensekin eta gero meditazio mindfulnessa nirekin. Bai? Den ulertuta ezta? Ba, guazen ba, hastera! Egunon zurine, egunon dan hori, zelan ez, Holanda onura fisiko hori lantzeko horretan, eta gaurko honetan ibiliko duen elementu bakarra izango da makila bat eta zelan ez gure urboteia txiki hori nahi beste urredateko. Hau pasuek, ongitorri dan hori. Bueno, hasikoaz, gaurko honetan indar resistentzia hori landuko, makila baten laguntzaz, gertu eta betiko lez, mobilia artikularra behitxik eta gora. Esku jarri mokorrin, hainka batatzin, oso astiro eta beti bizkarra zuzen mantentzu horretan. Venga, aldatu, oso ondo. Hainkak batu, zuzen hasten gaz, aurrera bakarrik. Guazen binaka, bat, bi, erdire. Eta hon borobila, bat aurreratu astiro, bi aurrera, hiru, lau, bost. Eta honengo batzerantz, eta zabaldu, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, hainkak zabaldu, mokerra baino zabalagoa, ukondu gora, hor, buru beti, ardatz horretan, oaz, hori. Bat, bi, eta azkena. Askatu, eta sorbaldakin. Bezou oso motz, oazen, bat, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, astiro, astiro, bestera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Beti oso motz. Venga, pixa batera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar eta bost atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu hor, da honego bat goitxik eta besti behitxik. Eskuma goitxik, eskerra. Eskuma goitxik, eskerra. Eskuma goitxik, eskerra. Oso ondo, bi azkenak, bat, bi. Venga, askatu, eskuk ipiniko mokorrin, eta buruaz. Hasi behitxik, bat gora. Bi gora, astiro. Hiru gora. Lau gora, askana. Oso ondo, guazen esker eta eskuma, eskerretik hasi, bat eskuma. Eskerretik hasi, bi. Hiru. Lau eta askena. Bost. Bueno, ariketa danak, esan dute morun, gaur makila batea zen gau, hartu danok makila hori, aleginduko gara, lesinoi bat espada edo espara eragozpenik, aldanik eta zabalen hartu, makila hori nahiko zabal, edota sorbalda baino, apur bat zabalagoa. Hau izango zen, nire sorbaldan parin, zabaldu eta zabaldu. Eta nahi da benak, topera. Gaurko ariketa danetan, alegindu binaz, nire erdiko, bizkarran erdiko puntu hau, kore lantzeko horretan, vertikaltasun bat mantentzen. Engo pilo bat ariketa, erristentzi puntua lantzeko, baina beti alegindu ardatza mantentzen. Ez ibili, gorputze alba da, albo batera eta bestera. Venga, ipintzen hasemen, berotzen hasiko gara, ikutu hor paparra, eta luzatu bat. Astiro, astiro, luzatu bi. Oazen, hiru berotzen, lau. Bost, oso ondo, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Askatu hor, soltau gabe, makila soltau barik, berriz gora, guazen. Bat, lehenko ariketa honekin, bi, astiro, hiru, luzatu ondo, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar.
askatu hor, ikusten mote ziotela, solta, askatu sorbaldak apur bat, berotzen jungo di, eta ja, erresistentzi puntu hori, lantzen gabiz, goiko tren horrei, 3 eta azkena, guazen, 1 luze, astiro, 2 luzatu, 3, 4, 5, 6, 7, guazen, 8, 2 askanak, 1, eta 2. Onjungo ara, askatu apur bat, onjungo ara, rotazio batzuk egiten gure ardatz horretan. Baina, 45 graduko angulo horretan. Osorik ezein, baizik eta onarte. Erditik eta 45, guazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, eutzi hor, 7, 8, 9, 10. Nahi da benak, engo bariketa bardin-bardine, hainka bat aurretik, indar guzti jarrikot hainka honen aurrien, eta guazen, 1, 2, 3, oso ondo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atzeko hainka hori, beti puntan aldatuko, atzeko hainka hau, puntan jarri, indar guzti aurreko hainka honetara, besti laguntzen, eta 3 eta azkena. 45 graduko angulo horretara, 2, 3, 4, eutzi hor, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Askatu sorbaldak, oso ondo, askatzu sorbalda horrek. Hona hasiko gara borobilak egiten. Ahaleginduko na, borobil bat sortzen makila horrekin, torri beruntz, eta aurrera goitxik. Bale? 10 kengo. Danok ipini ardatz horretan, mokorretik, astiro gora, aurreratu, beherantz eta 1. Aurreratu, beherantz eta 2. Aurreratu, beherantz eta 3. Hori da, aurreratzen dut, bera, 4, guazen, 5, gora, 6, urrundu, 7, urrundu, 8. Venga, guazen, 1, eta 2 azkena. Hor, oso ondo, utzi makila hori, askatu, hainkape bai, nahi bada, esan beti, ureran, nik esan bai, eta ariketa guztionek gorputzak lagatetzune. Ezin bada gorarte, ezin da gorarte. Hemen dikal bada, hortik. Bale, nik egin got, ariketa oso bat, eta zukein aldozune. Honekin nahiko. Alba da, makurtu. Venga, guazen, 2. Gertu, jarri mokor horretan, etorrik gorantz, aurreratu, bera, 1. Guazen, 2, astiro, 3, 4, hori da oso ondo, 5, 6 gorantz, 7, 8, 2 azkenak, astiro, gora, aurreratu. Eta azkena, buka beti, mokor horretan, oso ondo, askatu apur bat, askatzen dut, sorbalda horrek, lanain bidou, makila honek, 1 kilo ukikoa moduen, oso astiro, oso neketxu. Ben, jarri ardatz horretan, guazen, 1 aurreratu, 2 aurreratzen, guazen gora 3, hor 4, 5, gora, 7. Gora, aurreratu, 8, 2 azkenak, guazen, 1, eta 2. Oso ondo, bueno, aprobetxakot, nino gurerateko, eta esan egin gauela ariketa bardine, baina atzerantz. Egin duen ariketa bardin-bardine, baina atzerantz. Lehen egin dugu, barrutik ekarri gorantz, honen got. Mokorrin jarri, beherantz aurretik gora. Beherantz aurretik gora. Gertu, venga, 10, zabal-zabalik, guazen, beherantz, aurreratu 1, bera,
bi, guazen, hiru, oso ondo, lau, bost, sei, abiadurarik ez da, zazpi, zortzi, behatzi, eta azkena, 10. Venga, askatzen dut, eskatu apur bat, 10 bat segundo, jaigarten da, taupak igotzen doiez, errezistentzi puntu hori. Venga, guazen, bigarren serie hortan, aztena mokorretik eta berantz, guazen gora, bat, bigarrena berantz, bi, astiro, hiru, aurrera, lau, bost, ezin bada, sei, besokin bakarrik, zazpi, beste lan, behera entorri eta etorri gora, bi azkenak, bat, bi, oso ondo, venga, hirugarren serie hori falta da, oso ondo, venga, ondo guz, arnazketak eta gana berotzen, venga, hau pasuek, hiru eta azkena, makila hori jarri, baja astiro, astiro, aurreratu makila, gora, bat, borobil hori, bi, hiru, lau, bost, sei, mokorretik eta berantz, zazpi, aurreratu makila, borobil baten, zortzi, bi azkenak, bat, bi, oso ondo, askatu, askatzen dut, utzi nahi basue makila lurrin, beste lan, ariketa batzuk egin, horra askatzeko bizkat, sorbalda horrek, venga, bestera, urrengo ariketia saldukot, hau zuentzako deskantzue, eskuk oso zabal, eta hengo bena arraune. Utzikot, kasu honetan, eskumako esku hori goizan, eta eskerrakin behitxik eta gora. Eskumakin behitxik eta gora. Gelditzen hemen, hasiko naz, eskumakin gorantz, eskerrakin arraun eta gora. Eskumakin behitxik eta gora. Hor. Hor egongo gara. Hor. Ardatzetik urten barik, behitxik eta gora. Ezin bada, aldan lekuen. Ezin badot, besuk luzatu, aldan lekuen. Hor. Venga, gertu. Eskumak gora. Guazen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, beste 10, bat, bi, hiru, lau, bost, oso ondo, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Askatu, hemen bigarten da, sorbaldak, beroketa majo bat, bigarren itzulixe, on eskerrakin goitxik, oazen eskerraz, hasi eskumiaz behian, oazen bat, bi, hiru, ardatzetik urten baik, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10, beste 10, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10, oso ondo, askatzen dut, egin dugu bitzuli, donengo beste bitzuli, baina inka bat aurrera dute, hasiko gara eskumiaz, azkanengo bitzuli xak. Bat eskumakin, beste eskerraz, eta hau izan da gure bukaeri, baina egin ondo. Hartu arnaz apur bat, indar guzti aurreko eskumakoa inka horretara, eta atzeko hainki beti laguntzen. Horpu beti gorantz. Hor, vertikaltasune mantentzen, gertu, eskumi goixan, eskumiaz aztenga goixan, oazen, bat, bi, estiro, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10, oazen beste 10, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10. Ondo, aldatuko, kasu honetan, ezin baro bamenein, koordinazio edo oreka hori puntu galtzen badot, lehengo modu, hainkak zabalik eta berdin. Venga, eskerrakin, guazen azkanengo gogei horrek eitzen, eskerra gora, gertu, eskumakin behitxi, guazen bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zortzi, behatzi, 10, beste 10, bat,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oso ondo, askatzen dut, utzi makila, matxudik gaurkuk, makila horrekin, askatu apuru bat, luzatzen hasiko gara, oso ondo, igarriko, zelan dakauen, sorbalda nahiko berotute, eta kasu honetan nola nahi barau, hainkape bai. Ariketa honek etxin eitxeko dire eta edozein momentutan. Goixin ezin badatzaldin, edota goixin egin duzune nahi bozu atzaldin errepikatu. Bale? Venga, guazen luzatzen, astiro eta goitxik eta bera. Esku jarri hor, eta gorantz. Hartu oso lasai, eta bota luze. Bota luze, oso astiro. Hartu arnasa. Venga, guazen bera. Hartu arnasi, eskerra atzetik, eskumi goitxik, helduta. Hartu arnasa, beti aldaketa horretan, helduta. Hartu lasai, botan luze. Venga, kolpe esko, biribildu, oso ondo, botan luze. Hartzot arnasi, esku bizkarrera, gorantz. Venga, berriz buelta, hartu arnasa, ba. Hartu arnasi astiro, esku bizkarrera, gorantz, bota luze. Venga, askatzen dut. Atzamar lodixek gorantz, jarri hor atzamar lodi hori, kolpe eta beti berantz. Oso astiro, arnasketa hartu lasai, bota luze beti, hartzot astiro, ba. Venga, askatzen dut. Honengo tainkak zabaldu, mokorra baino zabalagoa, eskuk aldakan jarri, hortik eta gora, bota arnasi gorantz, segi luzatzen gorantz, jarraitzo luzatzen, hartu arnasi hor goixan eta oso astiro, berriz buelta, gorantz, luzatu ondo gorantz, luzatu gorantz, hartu arnasi hor eta luze goitxik biribildu barik, jarraitzu luze gora. Oso ondo, venga, askatu. Askatzen dut, eta guazen hainken bile. Aulki, mai, bale? Aulki baten kolpe, eta lagundute, bizkarra beti zuzen, utzi hor. Astiro. Venga, aldatu. Hori da. Arnasketa beti oso lasai. Mai baten laguntzaz. Horman. Oso ondo. Venga, askatu. Honengo gurutzatu eta bizkarra beti zuzen, oso zuzen ipurdixe atzerantz, lagundu esko horrekin. Hartu lasai. Bota luze. Guazen astiro gora, aldatzen dut, eta ba. Hartu arnasa, oso ondo. Honengo, betiko lez, bukera hori moteko, hainkak batute, hartuko arnasi gora, eutzi hor goixan, eta indar guztixaz fuerte berantz. Venga, hainkak batu, hartu arnasi, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gorantz, oso astiro, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora. Hau pasuek, zurinaz jarraitzen du, ongizat emozionala lantzen, beste barik, urren arte.
Kaixo berriz ere, behin ariketa fisikoa eginda, orain erlaxatu eta ongizate emozionala landuko dugu mindfulnessaren bitartez. Horretarako, aulki bat, banku bat edo esteria bat beharko dugu eta beti bezala pizkarra tente dugula eseriko gara, baina inungo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean triangelu bat eginez eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez eroso. Goazen elkarrekin, lasai eta beti bezala goxotasunez meditatzera. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zeure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Noiz hasten zaizkizu pentsamenduak? Arnasa hartzean, botatzean, arnasa hartzearen bukaeran, arnasa botatzearen bukaeran. Pentsamenduok egin behar dituzun gauzei buruzkoak dira? Edo nolakoa izan beharko zenukeen ingurukoak? Konturatu zaitez, pentsamenduez ohartzen zarenean, erreakzionatu egiten duzula. Arnasketara itzuliz, edo pentsamenduen prozesuari lotuz.
Nolakoa izan beharko zenukeen inguruko pentsamenduak agertzen zaizkizu gehiago? Lodieginago, zahartuta nago, zorrotzegia naiz. Ez dut ezertarako balio. Erreparatu zer nolako indarrarekin heltzen diezun pentsamendu horiei. Ahal duzunean, bueltatu arreta arnasketara. Har ezazu atsedena arnasketan. Arnasa botatzean, birikak erabat ustuz gero, lasaitasuna areagotu egiten da. Konturatu zaitez, noiz ari zaren zeure burua epaitzen. Zeure buruaren epaierik gupida gabeena zara. Ez epaitu horregatik zeure burua. Ahal duzunean, bueltatu arreta arnasketara. Har ezazu atsedena arnasketan. Arnasa botatzean, birikiak erabat ustuz gero, lasaitasuna areagotu egiten da.
denok garatzen dugu barne epaile bat. Ez epaitu zeure burua horregatik. Konturatu noiz ari zaren zeure burua epaitzen eta noiz ez. Hori besterik ez. Praktika ezazu astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Ohetik jaikitzean, egin aurretik, gorde minutu batzuk, eta erreparatu zeure burua epaitzeko duzun joerari. Gogoan izan, beti izango duzula arreta arnasketara bideratu eta lasaitzeko aukera. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz, lortu duzue emozioetara jotzea? Orain komeni da poliki eta goxo buelta egitea. Nik honela agurtuko zaituztet eta hurrengo saioan goxotasun eder honekin jasoko zaituztet. Hurrengo saiora arte, eskerrik asko.